Zer da goian eta ze helburu ditu? Horrela sukaldatzen dugu aldezarrean goianeko delikatesena. Bi egun astero, bi goiaraka datxo, kultur jardueren bitartez, kirol jardueren bitartez, helduentzako elkartopatzeko esparruen bitartez, eta nola ez, hau guztia posible egiten duen elkarte baten bitartez. Baina goianek ez ditu ekintza edo osagai solteak eskaintzen, ez. Zer da zapore berezia ematen diona platerrari? Osagaiak ez ditugula pikora edo nola botatzen, askotan batzuk ez zaizkigulako gustatzen. Eta beste batzuetan eskurez ditugulako. Gainera, plazako iturriko ur pixka batekin eta parkeko harriekin sopa ederrak egiteko gai bagara. Ez duzuela sinisten? Adi! Goian proiektu hezitzailea da, eta horretarako sei osagai nagusi izaten ditugu kontuan gure jardunean. Gure platerei inoiz ez zaie falta zaintza pixka bat. Elikagaiak, sukaldari eta ingurukoak zaintzen ditugu. Plateretan beti egoten da euskara tartean. Piperritza milaka hizkuntza desberdinetan dakigu esaten, baina piperra oskatzen dugun bakoitzean, usai goxo eta freskoa sentitzen dugu denok. Eskidetza gure egiteko modua da. Berdintasunean, gatzpipertzeko modu bat, ahalduntzeko, elkar ezagutzeko eta sukaldatzen dugun hori begiratzeko. Parte hartzen duten eskuak ondo begiratu eta zaintzen ditugu. Esku guztia garbi mesedez! Pertsona bakoitzak dakiena, ahalduena eta nahi duena egiten du. Batzuk xaboiak hartzen dute, beste batzuk iturriari eman, piperra eta tipula txiki-txiki moztu, eta horrela esku-esku zaintzen dugu prozesua eta bertan parte hartzen duten lagun guztiak. Azken hauek ez direlako gutxi, eta hori plazer ikaragarria da. Izan ere, auzo zahar honetan, asko gara parte hartzeko gogoak ditugun lagunok. Auzoan hitza garelako, eta hori gustoko dugulako. Istorio, jatorri eta zapore desberdinak nahaztea maite dugulako. Goian, komunitate proiektua da. Auzoko saltzetan egoten gara eta haiekin zipristintzea maite dugu. Platerak prestatzeko 100 lagun batzen gara eta sarean jositako mantel ederretan denon artean bakoitzak egindako errezetak gozatzen ditugu. Bizirik dagoen auzoko leioetan maseta txikietan landatutako barazkiak partekatzen ditugu. Denon artean amesten dugun eta aurren auzoa ere izango den auzoaren errezetaren parte izan nahi dugu. Ikasturte amaieran, zaharra zarro gauden lagunok elkarrekin bazkaltzera, jolastera eta kantatzera gatoz, ura, ogia eta ardoa besapean daramagula. Goian oso divertigarria eta egiten dute aktibide asko eta hoberena bueno, egoten direna guri zaintzen oso majoak direla eta egiten digute gauza ibertigarri asko eta oso ondo pasatzen dugu. Niri goian gustatzen zait, ba, oso divertigarria delako. Ekipo bat, aldezarrean pues hobeto komunikatzeko. Nos tratan bien, podemos jugar en equipo, los enseñan cómo jugar en grupos. Beti nago alai, nagoenean goianen monitoreekin eta goianeko aktibitateak egiten, ze lagun asko egiten ditut eta oso divertigarria da. Aprendemos a trabajar en grupo, hacemos deportes, se pasa muy bien ahí, va a pasar el rato. Niretzat goian oso esperientza polita da, umeentzat ekintza oso politak eta justagarriak daude eta pues ni urbandantzen aritzen naiz, ze dantzasko gustatzen zait eta... Goian niretzat oso esperientzia polita da, divertigarria, lagun asko egin ditut. Cuando jugamos contra otros equipos, ves a los otros entrenadores, por ejemplo, que venga no sé qué, no sé cuántos, aunque metan un gol que con una mala hostia que flipas. Y no, en cambio, aquí en Goian, pues, ya no está tan bien, así, no sé qué...
Ba, darama 6 urtetatik Goianen, orain daukat 16 urte, eta ba, niretzat Goian ez da bakarrik klub bat, da familia bat, eta 6 urtetatik egin dut pila gauza Goianen, adibidez, zirko, multideporte, saskibaloia, eta orain nago prestatzen begirala izateko. Urban dantzen nago eta asko gustatzen zait dantza egiten eta oso divertigarria da zergaitik lagun asko egiten dituzu. Eta animatu etortzera. Niri gustatuko litzaidake Goian ez desagertzea, urtero apuntatuko naiz edo hori nahi dut behintzat, eta animatzen zaituztet etortzera. Etortzeko eta oso ona dela. Animatzen zaituzte etortzera Goianera. Eta ez da bakarrik klub bat, familia bat baizik. Aupa Goian, animatu zaitezte apuntatzera! Eta horrela, batzuentzako magia dirudien arren, guk badakigu iturriko ura eta parkeko harriak erabiliz, sopa goxoa prestatzen. Goian, kilometro 0, munduko auzokideez zaporetua, ekologikoa, eta batez ere, plazer bat.